Zuok hemen bere, imaginaten dut, oin gaur egun ondarrabi zuri, eta ondarrabi baltza, bueno, baltza hitzeko, baina beste holan, hori, toketxu hori emoteko edo beste matz klaserik eta erabiltzen dozue? Bai. Bai, bueno, indala urte batzuk, horre apurtxu eta aldaket maztia salera eta handitu gendu nien, gero, karo, bakion maztiek ziren leku askotan gero etxeak egin dire, orduen arrankeak egin behar izen duguz, beti bili gara apurtxu bete aldatzen eta barriztuten, eta orduen garai baten matz askorik ezkendu neuki, justo arrankeak eta barriek ondino emoten hasi barik, eta bakioko produktore bateri erosten gontzon matza, Elespuruko produktoreari. Eta berak euki zeuen partzela txiki bet Rieslinagaz. Rieslina da, bueno, denominazioan, denominazioak marketan deu, 180 derrigorrezkoa dela, gitxienekoa ondarrabi zuria eukitzeko, baina gero nahaztau aldala beste variedade onartu batzukaz, beste 120. Orduen, guk orduen Rieslina probe gendun eta guzti jakun, eta orduen erabaki gendun, gero gure maztietan bere Rieslina ipintzea. Orduen guk zurize dekogu bai ondarrabi zuria da batez be, bai gero beste parte bat bai badeko Rieslina be bai.